Ara, bazkaltzen harrapatu gaituzue gaur. Txantxa dala. Zer uste zue guk horrela bazkaltzen dugula, telebistari begira? Ez da pentsatu ere. Beira, guk holaxe bazkaltzen dugu. Elkarri begira, eta ez telebistari begira. Zeizan ere, aprobetxatzen dugu, denbora tarte zoragarri hau, elkarri bizi ditugun edo bizi izan ditugun egunean zerreko gauza guztia kontatzeko. Ezta? Halaxe da, bai. Aha, parada ezin hobea da, elkarrekin egoteko, bazkaltzeaz gain, ze pasa zaizu June, niri hauxe pasa zaita pentsa bestea, elkarri gauza kontatzeko. Hori da. Eta noski, hola telebistari begira, bakarri bakoitza bere munduan egotea, pena eta denbora galtzea, ezta? Eta aspergarria, bai. Oso aspergarria. Eta tira, goazen arira, bazkaltzeko platertxobek ekarri ditugu, zertarako ekarri ditugu. Ea asmatzen duzuen. Noski, txotxongiloak egiteko. Gaur, halako platerekin, kartoizko platerekin egingo ditugu txotxongiloak. Bokoiak deitzen dira. Zeratik izango te da izen hori? Bokoia, aho handikoak direlako ikusi nahi duzue bat? Ja, aterazazu Kristin, June. Begira, hause gure, Kristin Bokoia. Ederra. Halako, kartoizko platerekin egindakoak. Eta zein da, haren punturi garrantzitsuena, noski? Ahoa. Horregatik dira bokoiak, aho handiko txontxongiloak. Telebistan asko ateratzen dira, edo sonak dira kolorengatik, formagatik eta ahoa mugitzen dutelako telebistan ateratzeko. Ingelesez Muppet deitzen dira, edo seguro ikusi irudi hau ikusten baduzue, seguro ezagutzen dituzuela bertako txotxongilo guztiak. Jim Henson konpainiarena dira, eta harek Muppetak deitu zituen. Zergatik? Marionet eta puppet hitzen arteko nahasketa bat egin zuelako. Ikusi, hona hemen, gure Kristin ederra, ezta? Nik uste, hasiko garela, eraikitzen, eta hola ikusiko duzue, zer nolako bokoi ederrak egingo ditugun gaurkoan. Hori da. Begira, basoak ez ditugu behar, txantxa egiteko, ekarri ditugulako, beraz alde batean utziko ditugu, eta gure platerak hartuko ditugu, ikusi. Platerak, kartoizko platerak behar dute izan, eta bestaldetik ikusi, margotu egin ditugu. Bueno, platera hauek forma hau daukate, baina badira beste zenbait formako platerak ere bai, ikusi. Honelakoak izan daitezke, txikitsuagoak eta sakonagoak. Edota, ikusi, hemen beste batzu badauzket, luzeskoagoak, bai, ikusi. Hemendik luzeagoak direnak, forma obalatuagoa dutenak, dena margotu ditugu, eta segunda zer nolako platerak erabiltzen dituzuen, txontxongilo ezberdin bat aterako zaizue. Gero erakutsiko dizkizuegu beste zenbait, ahoekin egindako txontxongilo bokoi batzuk. Baina gu hasiko gara, oraingoan, gure plater hauekin lanean. Ikusi, bi platertxo ditugu, esan bezala, bai? Kristin hartzen badugu, ikusiko dugu bere ahoak bi parte dituela, barrukaldekoa eta kanpokaldekoa. Begira, holaxe lotu beharko ditugu, bai barrukaldea, bai kanpokaldea, ikusi hau bada. Plater bat, ikusi, zatitxo bat moztu diogu, bi ertzetan, eta doblatu egin dugu, ezta? Hori zer izango da barrukaldea? Hau, barrukaldea izango da noski. Nik neko egingo dut barrukaldea, platera beltzez margotu dudalako, eta normalean ahoaren barrukaldea ilunagoa izaten da, ezta? Beraz, ikusi, forma hau emango diogu nire platerari barrukaldea egiteko. Eta nik orduan? Aldiz, zuk kanpoko, Kristinen kanpoko parte egingo duzu, eta beraz, zure platera bitan zatitu beharko duzu. Bai? Hola, lortzen duzu? Bai. Gero ikusiko duzue nola lotzen dugun eta segituan konturatuko zarete gure bokoiaren ahoak duen garrantziaz eta zer nolako forma emango diogun egindako mozketa hauekin. Hau sartu zara, June? Bai, hemen badauzkat gaina gure izi batzuk. Beraz, mozten hasiko naiz. Erdi-erditik esan dira. Erdi-erditik bitan zatitu behar duzu zure platera. Eta nik aldiz, platerari ikusi.
hemen ertz batean eta kontrako ertzean 2 mozketa txiki egingo dizkiot. Begira. Eta kartoizkoa nola den, errez mozten da. Claro, plastikozkoa izango balitz, gero mozketa normalki hautsi egiten da eta zailagoa da. Baina ikusi, nik 2 ertzak moztuta, halako, mugimendu honekin, tolestu egin du. Bai, ikusten duzu? Bai. Ia atzematen duzuen, dagoeneko ahoaren zati hau. Barrukaldea, ez da? Aldiz, ikusi, Junek egin ditu 2 zati bere platerarekin, ez da? Bata, hemen txegoian itxatxiko dugu, eta bestea, hemen txebean, bai? Eta ikusi, modu honetan, bai? Gure bokoiaren ahoa izango dugu. Kartoia denez, zuek kola txuriarekin itxatxi dezakezue guk beti bezala eta arrapaladan gabiltzen ez beti, kola bero erabiliko dugu. Baina ez da beharrezkoa, bai, kola txuri asko zerrezagoa da etxean ibiltzeko eta badakizu hau pixka bat arriskutsua dela. Beraz, zuek kola txuria erabili eta segituan lehortuko zaizue. Gu begira, azkar baten egiteko, kola beroarekin, bai, egingo dugu eta hemen partetxo bat eta hemen bestea, gauza berdina bi aldetan ez da? Hori da, beste zatitxoa. Hori da, pixka bat horrela eman da gaina segituan pegatuko du. Hori da, ikusi? Dagoeneko, eta badakizuenez, kola honek segituan itxasten duenez, bai? Tatxatxan, badugu gure bokoi txontxongilaren ahoa izango dena, bai? Zatirik garrantzitsuena gaurko txontxongiloan. Noski, ikusi, nire eskuak hemen dantzan, nire eskua dantzan dabil, zuloa oso handia delako. Horretarako, erabilitzakezue zintatxo batzuk, begira. Bai, horrelakoak? Horrelakoak, bai. Eta itxatxo ditzakezue, bai, halako espazio txiki bat utziz, zuen eskuak bertan sartzeko, begira. Jarri jozu. Kola pixka bat jarriko dira. Hori da, kola pixka bat alde batean. Zeloarekin ere egin daiteke, ez da? Bai, zeloarekin ere egin daiteke noski, eta esan bezala lehen ere, kola txuriarekin. Ikusi, jarriko diogu. Horrela xe. Zubi bat eginez bezala? Zubi txiki bat eginez, eta horrek ahalbidetuko du, ikusi, gure eskua, gure behatzak bertan sartu, eta ahoa askoz erosoago mugitzea, eta dantzan ez ibiltzea, bai, txontxongilaren ahoan. Beste bat jarriko diogu hemen, June? Baita ere. Bekaldean gauza berdina egingo dugu, behatz potoloarentzat, ez da? Hori da. Ze bekaldean behatz potoloa izango dugu, eta gainontzeko 4 behatzak goikaldean. Hori da. Ea ba, hortxe jarriko duzu. Ikusi, bai? Tak! Hori da, beste zubitxo bat ezela. Hori da, ikusi. Hemen dauzkagu, bai? Egindako 2 zubitxo hauek, eta hemen, tak, eskua modu honetan sartuz, askoz, errezago eta erosoago mugitu izango dugu. Tak, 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 bai? Orain bai, gure bokoi txontxongiloaren ahoa egina. Eta tira, hemendik aurrerakoak, bakoitzak bere irudimenean bilatu beharko ditu. Guk begi batzuk, sudur bat eta hile berde bat prestatu dugu gaurko gure txontxongiloa egiteko. Ai, begira, ikusi ezagun. Begira, begiak gaurkoan pinpon pelotekin egingo dizkiogu. Ikusi, jarri dizkiogu alako begi beltz batzuk, bai? Eta hemen, bueno, modu berberean itxatxiko ditugu. Jarditzakezu aurrexeago, elkarren gandik banatuago, hola, elkarrekin, bueno, nahi duzen bezala, bai, aukera pila. Baina sudur hau jarri behar baldin badiogu, ez da, guazen ikustea hasiera batean nola egingo genuken puzlea horrela. Ia, zirute zaizu, June, itxura polita hartzen aldu horrela. Bai, dotore gelditzen da. Holaxe jarriko dugu, bai? Bueno. Begira. Lehenengo begian emango diogu, kola pixka bat, puntutxo bat. Hemen txe adibidez, bai? Sudurrari emaiozu. Jarri ezaiokezu sudurra, ala ez, bai? Gure adibidez Kristinek ez zokan sudurrik, ez da? Egia da, baina Kristine badakizu zer zeuzkan. Betile luzea. Bai, egia da. Bakoitzak, karo, txontxongilo guztia nola ezberdinak diren, bakoitzak bere
ezaugarriak ditu, ezta? Hortxe, pegatina mugituko dugu eta listo. Pixka bat hemen kola geixio. Berago, hobeto pegatzeko. Holaxe. Oso ondo. Ikusi, ari da ez da, itxura hartzen, A ber? gure txontxongiloa. Bai? Bai. Hortxe doa. Badu norbaiten antza, dagoeneko. Bai. Tira, honezkeo, arpegia edo arpegikera egin diogu edo zehaztu diogu pixka bat. Begi hau errebelde dabil, bai? Denbora utzi behar zaio, gauza hilegatzeko, Claro, bestela, egia da. guk bitartean horrela utziko dugu eta gero tartetxo bali madukagu zuzenduko dugu, ez Hoi da. ondo pegatzen. bai? Ze irutzen orain, hile berde jartzen badizkiogu, lehen esan dizuegun bezala, hile berdek prestatu ditugu. Ikusi, zer nolako ilaje berdea, bai? Polita! Holaxe pegatuko diogu hementxe, Wow, horrela kolore pila bat hartzen du gure txontxongiloak, ez da? Bai. Eta askoz ere barregarriagoa edo gelditzen da. Jarri hau oso hemen gauza kola. bera. Hemen gainean horrela emango dugu, puntatxo bat, oso ondo. eta ea itxasten, Eta ikusi, honezkeo, Wow, Badu. bai, orain bai. txontxongiloak ez da, badu, halako nortasun fisikoa gutxienez, bai? Ari da, ez? Ja forma hartzen du, bai. Oso ondo, eta orain ze falta zaigu? Ba, azkenean gure gorputze edo tela zatia, ez da? Tela zatiren batekin, bai, gure besoa estali eta Hori da. txontxongiloari gorputzen borra egitea. Ikusi, Hori da. honetarako, halako tela arrosa bat ekarri dut. Wow. Gustatzen zaizu June? Bai, kolore bizi-bizia da. Kolore bizi-bizikoa. Ba, begira, kolarekin, bai, gure tela, guztia edo. bai, gure tela, hementxe, pegatzen joango gara, bai, bira, Kristinek Horrelaxe dauka, bai. horrelaxe dauka, ikusi, bai, hemen kola jarri diogu, eta gure tela pegatzen joango gara. Hori da. Eta horrela, gure txontxongiloak gorputzen borra izango du. Hori da. Tira, orain arte erabili ditugu material guztiak, oraintxe, hor pantailan ikusiko dituzue. Zuek apuntatu eta gu bitartean gorputzen borra ingo diogu gure txontxongilo berriari eta bere izena zein dan asmatzen geratuko gara. Bale? Bueltan, esango dizuegu. Tira, apuntatu duzuen materiala, gu bitartean hemen aritu gara gure erroxali laguna amaitzen halako izena jarri diogulako. Ikusi, zuekin jarri dizkiogu begiak, sudurra, hile berde zoragarri hau, eta zuek materiala apuntatzen zenuten bitartean, guk oiala pegatu diogu bere ahoaren ertz guztian zehar, ikusten duzuen bezala. Eta agatxo bat ere jarri diogu. Bueno, aga jartzen ja, honezkeo gaizarete zuek, askotan jarri izan ditugulako, ezta? Bueno, balako telatxo bat luzatu diogu, lehen esandako oial zati handiari, eta kartulinazko, bai, eskutxo bat itxatxi diogu telaren ertzean, eta agatxo bat jarri diogu, halako espresatzeko beste baliabide bat izan dezan. Ikusten duzu zein ederra den guren erroxali? Gogoratu, bokoiak egiten ari gara, eta zatirik importantena gaurko txontxongiloetan ahoa da. Plater bat, barrukaldea izango dena, ertzetatik moztu, tatak, tolestu egin behar da. Ezta? Esan dugu, kolore ilunago batez margotzen baduzue, hobe, izan ere zuloak, bai, zuloek beti kolore ilunago bat izaten baitute. Gero, beste platera, hau da, arpegiaren goikaldea eta bekaldea izango dana, nahi duzuen kolorearekin margotuko dituzue, guk adibidez arroxa erabili dugu, erroxali egiteko, baina ikusi, berdez, edo nahi duzuen kolorez, margo ditzakezue, eta hemen itxatxi behar dira, horrela, goikaldean eta bekaldean. Eta holaxe,
zuen ahoa egin ahal izango duzue. Gero jarri ezaiokezue, mingaina, jarri ezazkiokezue hortzak, nahi dituzuen elementu guztiak ahoaren barnekaldean. Baina printzipioz, hau izango da gure ahoa. Gogoratu gero eskuak barruan ondo tinkatzeko, halako bi xafla jarri dizkiogula, bai goian eta bai behan, eta hola gure atzek ederki asko hartzen dute ahoa. Beste gauzatxo bat, gure Roxalik halako aurpegikera dauka, forma honetako platerak erabili ditugulako, baina esan bezala, txiki eta sakonagoak edo obalo formakoak, pila aurki ditzakezue, eta segunda ze plater forma erabiltzen duzuen, orduan, eta aurpegi ezberdinago bat izango duzuen txontxongiloak. Adibidez ikusi, bai? Hau, obalo formako platerekin egin dugu. Bai, halako igel bat edo amaitu gabe dago, noski, oiala falta duelako gorputzen borra egiteko. Edo eta ikusi, sakonago hauekin ikusi june, bai? Halako, bai? Beste txontxongilo bat, egin dezakezue bokoi txontxongilo bat. Hau txikiagokoa eta sakonera handiagokoa. Bai, honek ere, oiala du faltan, amaitzeko baina ikusten duzue, segundat ze plater erabiltzen duzuen, aurpegikera, bai, ezberdina izango duela. Bai, asko aldatzen dira. Asko aldatzen dira, bai. Bueno, erreza ez da, Roxalirekin geratu ezkeo, bai, lehen esan bezala, bai, bokoi ederronekin geratzen bagara, bai, lehen esan bezala oso ederra dira telebistan edo aritzeko, bai, lehen ikusi ditugu ziur danek ezagutzen dituzuen Muppet delako horiek, Jim Henson konpainiarenak, ezta? Horratera dira pantailan eta ikusi dituzue. Batira, txontxongilo hauek, Muppetak edo bokoiak edo telebistan agertzen direnean, ez pentsa lan erreza dutenik. Ze egiten dute bokoiek? Ahoa iriki eta hitz egin, ezta? Baina ez dute edo nola hitz egiten. Adibidez guk begira, begiak itxi ezkero eta hitz egiten dugun bitartean ahoari erreparatu ezkero, ikusiko duzue gure ahoak izugarrizko mugimendu ezberdin pila egiten dituela segunda zer esaten duen. A, E, I, O, U. Ikusten? Izki bakoitzak ahoaren mugimendu ezberdin bat dakar. Eta batzutan ahoa iriki eta beste batzuetan hitz egiten dugunean. Bueno, pentsa hori guztia. Bai, hori guztia behatu behar da ondo bokoi batek hitz egiten duenean, bai, telebistan hitz egiten duenean, zer esaten duen nolabait ere transmititzeko, bai? Edo nola pa mugitu ezkeo, ez delako bat ere ondo geratzen, eta ez da bat ere sinesgarri gertatzen, ez da? Telebistan, bai, Muppetek edo bokoiek hitz egiten dutenean, guzti horri erreparatu behar diote. Kontutan eduki behar da orduan, zer esan behar dugun eta gure ahoan nola mugitzen dugun, txontxongiloaren ahoa mugitzeko. Bestalde, pentsa, telebistak badu halako, bai, gu, alaxe ikusten gaituzu ez da halako marko batean, txontxongilolariak, telebistan txontxongiloekin ari direnean, hori kontutan izan behar dute. Noraino mugitu daitezken alde batetara, eta noraino mugitu daitezken beste aldera. Bai, hori guztia kontutan izan behar da baitere. Eta halako gauza pila eduki behar dituzte kontutan, bai, txontxongiloaren pisu adibidez, bai, Junek gure bokoia bakarri mugi dezake baino batzutan, txontxongilo batzuek, izugarrizko pisua dute. Eta bakar batek ezin ditu mugitu, beraz, 2 edota 3 artean mugitu behar dira. Bai, zuek ez dituzu ikusten telebistan, baino razpian izkutatuta egoten dira. Katira, lehen ikusi ditugu Muppetak, bai, Jim Hensonak berriro diot, baino ez da hain urrutira joan behar, hemen inguruan, bai, edo gertuago gutxienez, zenbait Muppet edo telebistako txontxongilo gogoratzeko. Ia June, okurritzen altzaizu baton bat gertuago? Bai, ziren batzuk luniak edo izena zutenak. Seguro ezagutzen dituzuela, ez da, telebistan, bai, denbora pila batean luniak izan ziran, halako txontxongilo ezagun batzuk. Txontxongilo horiek, telebistako panpin
panpinak izanik, esan bezala mugitzeko, bai, izugarrizko lan egin behar izan zuten, eta bakizu zeinek egin zuen lan hori? Zeinek? Ba, konpainia batek. Ze konpainia? Ea gogoratzen duzun. Zerbaitan, muñekos... Muñekos animados konpainiakoek haiek eraiki zituzten, eta lagun pila dituzte tailerrean. Eta ez pentsa gauza gutxi gertatzen denik tailer horretan. Bueno, bideotxo bat utziko dizuegu, hau ikusi, eta haien lagun guztiak ezagut ditzazuen, bai? Ikusi. Aunque parezca mentira, aquí también se trabaja. Buenos muñecos, bien manejados, al servicio de tu marca. Esto no es 3D. Kaixo! Ze zaila telebistari begira txontxongiloi bitzitza ematea. Gu hementxe geratzen gara lanean, ez bai da bate erreza. Datorrenan ikusiko dugu elkar, bale? Agur!